Robota izan edo laboraria berdin du, baina pozoi gelditzen da, eta hortan da, beraz, haien argumentua gezurtagarria, eta geri da ez direla zintzokiariz, ez dute behitz bat ere zalantzan jartzen gaur egungo eredua. Big data kontrolatzen baldin baditu etxaldeko elementu guztiak, argi da dependentzia oraindik ere handiagoa izanen duela laborariak, eta elikadura buru jabetzatik oraindik gehiago urruntzen ari girela.